Biba Gipuzkoatarrak, biba Kantabria, kosta honek balio du munduaren erdia. Legatz eta bisigu sardina berria, ondo bizi izateko biba Euskal Herria. Kastilalde hortatik onera udaran, asnaz bila datozen jende hoiek. Gure mendi biribil, txiki, politai begira jarrita, goitik, behera, zeharka, zilar bizia bezala datozen errekatsuak ikusita. Provintzia hau paradisu txiki bat dela diote. Eta nik hori aditzen diedanean, kantatzen die. Santak edatik altzolara, altzolatik debara, atozte lehen bainu gezgaziak hartzera. Eta niaiatik barrena banoa sardinak saltzera. Sardina! Sardina! Salero terdikoa! Zarauztik Tolosara haizea bezala, arrain preskuarekin goizean goizan gera. Gu hasten geranean bizi-biziak dira, sagardotegi guziak irekitzen dira. Kaixo, zemute, papota hona, bete. Xotx, aizazu, goxinazio. Sagardoa edateko eta napar txikia probatzeko. Sardina berria bezalako plater finik ez dezu? Aizu, brisku, gerrik hori. Ikusiko, bazenu, honako mutil paparrondi, kolko zabal, papamuskar dirudien hau. Zoazkite mendikamonari txamponak entzera, ez dugu hemen barometro beharrik. Aiza, zu, Jose Pinixi. Jose Pantonikoiko etxe handikoa? Sekulako arrokeriekin, danbolin soinuan ez duela dantzatu nahi. Hori gertatzen zaien etxoa gaurko egunian askori. 3 edo 4 urte Madrilen pasata, urdatozkizu sedazko soineko ta guante xuriekin. Ez dutela dantzatu nahi baserritarrekin, baina isilik utzi nuen esan nionean. Pamparroikeri asko eta errenta gutxi, haundi nahi baina beti txiki, pasatzen zaio gaurko eguneko polka dantzariari. Horrelako polka mimik eta pantomimik ez zaio komeni nekazariaren alabari. Orain biziak, orain gatzigabeak, Rantzian dana omen da dana harinkeria, baina asmakerietan badute grazia. Aurreratua dago gure auzo herria, orain bidaldu digu sistema berria. Zer dela esango zenukete sistema berria, maiteak? Sistema berria? Lehenko egunean, aireako eskola maisuak irakatsi nahi zidan. Libera bat aragi edo liberti bat leka atzerostera plazara joan behar nuenean, eskatu beharko nuela. Kilometro. Hectómetro, decímetro, zein deabruk entenitzen du honelako euskera. Baina izoturik utzi nuen erantzun nionean. Kilometri sistema berria deabruzko horiek ez dira sartuko behineren ere buruan. Libra bat liberdi, laurden eta laurden erdi, eskatuko dut nik beti lehengo moduan. Ai, hau sardina bizi-bizia. Ara nola egingo duen salto, naitz arriba eta naitz abajo.
Beste asmoera bat dator laino herritik, uste dut jaio dala infernu azkitik. Ez didate kenduko ez neri burutik, gauza honik ezin sortu Ingalaterratik. And die Kadidas forever could mean shitten city heaven. Naragida manisiaga, the city lasts forever. Kristautxoak zer direla uste dezute burnizko bideak? Burnizko bideak? Londresko lainotartetik korrika atera eta eguzki sureriaren bila tximista bezala joateko ingelesek asmatutako modua. Nik Zarauztik Tolosara sardina zestua dakardan bezala, bale osoak eta itxaso guztiak Donostiatik Toledora ordu betean eramateko asmakari bat. Kotxeen tamainoko kotxe errenkadak lokomoton deritzaion tximinia aurretik dala, arrastaka erraz ibiltzeko deabrukeri bat. Ai, burnizko bidea da, etxaien partea, hortik sortuko da, hondatzeko pestea. Eta nik, burua xuxutik dedala, orain eta gero arrazoiarekin esango dut, noski. Zakitzate ingeles kasakagorriak egiten zuen eginalak, baina neri utzi deiadar egiten biba gurdibide eta kamino erreala. Orain akaborain barkatu.